Ui, kaixo, azte itxurarekin harrapatu nahi zuen. Hementxe nabil, etxeko hondakin organikoak konpost bihurtzen. Haze asmakizuna nork bere konposta egitearena. Lehen, egunero ateratzen genuen zabor poltsa. Eta orain, materia organikoak konpost bihurtzen dugunetik, astean bitan. Eta batzuetan ez da hori ere. Nire familian ahaleginak egiten ditugu sukaldean eta lorategian sortzen ditugun hondakin organikoen parterik handiena konpost bihurtzeko. Hondakin organikoek gure zakarpoltsaren 40%tik gora hartzen dute. Ez altzaizue sinestezina iruditzen? Eta horretarako, konpostagailuari leku egiteko lur zati txiki bat baizik ez duzu behar. Bai, badakizue pentsatzen ari zareten. Ez dela hain erraza izango, denbora asko eramango duela, lan handia izango duela, baina inondik inora ere ez. Oso erraza da. Eta gainera, lotzen zaituen horietakoa. Ez dakizu ze harro sentitzen zaren, honetatik, beste hau lortzeko gai zarela ikusten duzunean. Azken finean, naturan gertatzen dena kopiatu besterik ez dugu egiten. Gogoan izan, basoan zer gertatzen den udazkenean. Hosto eta dar eroriak, animalien hondakinak eta gainerako landareak deskonposatu egiten dira zoruan, berriro ere bizitzaren zikloari ekiteko. Bada, horixe bera egingo dugu guk, konpostagailuak lagundurik. Begira, hauxe da konpostagailua. 2 pieza albo bakoitzean, estalkia eta ziriak pieza batzeko. Oso erraza da muntatzen. Ziriaz baliatuta lotu pieza biak eta jarri estalkia. Oinik ez du, zuzenean ukitu behar baitute hondakinek zorua. Jada muntatuta dago konpostagailua. Ikusten duzuenez ez du tokia handiegirik hartzen. Nik hementxe jarri dut. Zuhaitz honetatik babestua eta aldi berean etxetik gertu. Kontutan izan, eguzki zuzenetik eta haizetik babestua egotea komenigarria dela. Eta beste gauzatxo bat. Gomendatuko nizueke konpostagailuaren oinean horrelako sare metaliko bat jartzea. Ugaztun txikien bisita ezatxeginak ekiditeko. Bueno, eta orain zer? Konpost egitera? Bi taldetan sailkatu daitezke konpost bihurtu ditzakegun hondakin organikoak. Hondakin ezeak edo berdeak dira batzuk, eta lehorrak edo marroiak besteak. Ezeak dira sukaldean sortzen ditugun hondakin gehienak, esate baterako barazki eta fruitu hondarrak, baina baita belar berdeak eta lorategiko naiz baratzeko landare eta barazki hondarrak ere. Lehorrak dira orbela, lorategiko zuhaitz eta zuhaixken inausketatik etorritako hondakinak, egur txiribilak, lastoa eta gisakoa. Hemen gomendio bat. Ez erabili hondakin marroi gisa koniferoen inausketatik etorritakoak. Luze jotzen dute deskonposatzeko. Gogoan izan aholku hau, oso garrantzitsua da. Gutxi gora bera, proportzio berdinean bota behar ditugu konpostontzira hondakin ezeak eta lehorrak. Eta orain, konposta egiten hasi baino lehen, hondakin lehorrez osaturiko geruza bat jartzea gomendatuko nizueke ondoan. 10 zentimetro inguru koltxoi moduan. Hasieran ontzia berehala beteko dela irudituko zaizue, baina egun batetik bestera ikusiko duzue nola murrizten den haren volumena. Magia ematen du. Kontutan izan, landaregaiaren osaeraren 80% inguru ura dela eta ura lurrundu egiten dela. Ideia bat egiteko, esan dezagun konpostontzira landaregaietan botatako 100 kilotik 20 eta 30 kilo konposta ateratzen ditugula. Ez dago gaizki, ez da? Baina, sukaldean sortzen diren hondakin organiko guztiak aldira konpostagarriak? Printzipioz bai, baina nik txingudiko zerbitzuak egindako gomendioa aintzat hartu eta konposta soilik landaregaiekin egitea erabaki dut. Konposta zuzenean erabiliko dut nire baratze eta lorontzietan, eta nahiago dut konposta higienikoagoa izatea, bakterio patogenoen balizko presentziarik gabea, gatz gabea eta kiratxik ez dariola. Garrantzitsua da botako dugun hondakina tamainaz txikia izatea. Zenbat eta txikiago zatitu, lehenago deskonposatuko da. Lehen ere esan dugu, proportzio berean bota behar ditugula hondakin berdeak eta marroiak. Eta batzuek aldetuko duzue. Nondik aterako dut nik, hondakin lehorrak etxean horrelakorik ez badut. Ez kezkatu. Txingudiko zerbitzuak espazio bana egokitu du Arasoko eta Akartegiko garbiguneetan. Nahi duzuenean, haietara hurbildu eta hondakin lehorrez betezakoak eraman ditzazuen. Ahalegin txiki bat eskatzen du, baina egituratzaile bikaina eta lehen mailako konposta bermatuko dizue. Lehen araua.
materia berde eta marroia proportzio berean botatzea bada, bigarrena eta oso garrantzitsua dena nahasketa da. Nahasketarekin hondakin lehor eta hezeak ondo banatuta gelditzea lortzen dugu. Eta ez hori bakarrik, nahasketa aireztatzea, oxigenatzea. Airea ezinbestekoa baita, materia organikoa deskonposatzen duen fauna bizirik egon dadin. Hondakinak nahasteko lana errazte aldera, airegailu esaten diogun gailu hau erabiliko dugu. Kortxo ateratzekoaren antzekoa da, eta hondakinak nahasteko eta aireztatzeko erabiltzen da. Begira nola dabilen. Muturra ontzian sartu eta birak ematen dizkiogu kiribila estalita gertatu arte. Gero gorantz egingo dugu eta astindu egingo ditugu atxikita geratutako hondakinak. Goiko geruza baizik ez da nahasi behar, hau da, botatako azken hondakinek eratutakoa. Beraz, ez sartu airegailua ontzian 20 zentimetro baino sakonago, horrekin nahikoa da. Egun gutxi batzuen bueltan, zomorro txiki batzuk ikusten hasiko zarete utzitako hondakinen artean. Zizareak, intsektuen beldarrak, arma txikiren bat, bola itxurako intsektu arruntak, ipurtxardeak. Funtsezkoak dira konpost bihurtzeko prozesuan. Haiek gabe ez dago deskonposiziorik. Gure langile txikiak direla esan genezake. Zomorro hauek lurretik eta inausketatik etorriak dira, eta kolonizatu egiten dute konpostontziaren barrunbea. Horiei eta mikroorganismo kopuru handiari esker, gure hondakinak konpost bihurtzea lortzen dugu. Lana ongi beteko badute, guk beraien bizi baldintzak onak izateaz besterik ez dugu arduratu behar. Proportzio beretsuan utziko ditugu hondakin berdeak eta marroiak ontziak behar duen hezetasunari eutsi diezaion. Nahasketa, astean gutxienez behin aireztatuko dugu. Eta konpostontzia halako maiztasun batez elikatuko dugu hondakinekin. Konpostontziko estalkia altxa eta kiratsa baldin badario, ezeegi dagoelako da, eta beraz, hondakin lehor gehiago erantsi eta nahasketa aireztatu behar da. Erne belarrarekin. Kolpean, belar fresko asko botatzen badugu konpostontzira, belarra zanpatu egiten da berez, eta eragotzi egiten du airearen zirkulazioa. Gerutza horretan beraz, ez da hondakinak deskonposatzen dituen faunarik izango. Ondorioz usteldu egiten da belarra, eta amoniakoaren usaina hautematen da. Hobe da belarra lehortzen uztea, eta pixkanaka konpostagailuan sartzea. Ederki, eta orain galdetuko duzue, noiz atera dezaket konpostondua? Hondakin zaharrenak 9-12 hilabetetan egongo dira konpost bihurturik. Hori egiaztatzeko, ireki ezazue konpostagailua beko aldetik eta erreparatu itxurari. Jatorrizko hondakinak ez ezagutzeko moduan egon behar du, intxaurrazalak, fruituen hezurrak eta adar txiki batzuk ez badira. Kolore iluna izango du eta basoaren usaina nabaritu behar diogu. Konposta baratzerako baldin bada, zuzenean bota daiteke, baina lorategi, lorontzi edo bonsai bat elikatzeko baldin bada, gustuko dut estetika zaintzea. Konpostak arrautzaren naiz fruitu lehorren azaltzatirik ez edukitzea. Halakoetan, bae bat erabiltzen dut nik. Nahikoa da txiki bat. Konposta atera eta utzi egun batzuk eguzkitan. Lehor dagoenean baetu, eta lortuko duzuen konposta fin-fina dela ikusiko duzue. Zuen landareak azkar eta osasuntsu haziko dira, elikatzen dituzuen sustratuak aberasten ari zaretelako. Begira ze landare ederrak ditudan aurten. Orain zuen txanda da. Animatu eta eskatu konpostontzi bat Txingudiko zerbitzuari, web orriaren edo telefonoaren bidez.